orokorrean 23 argi desberdin jartzen dira Tolosan, esango genuke 7 gabonetako irudi, jartzen ditugula, gero 2 zuhaitz handi baita, Olentzereoren irudia eta Zorionak irudi baten bai, ondoren kortina ero antzeko batzuk ere jartzen ditugu alde zaharrean, baita izar bat Gaztelako arkuan, eta gero argiteria juten da bai San Francisco ibiltokian, Araba pasalekuan baita, Meteriarrezen, Torbidean, orokorrean Gernikako Arbolan jartzen ditugu, Ilurramendin. Zenbat kontsumitzen dute argi hau, ez kontsumo izaten dute? Normalean 12.000 batioko konsumoa izaten da, gutxi gora bera, baina bai esan behar dana da, azkenengo urteetan 80-85 murrizpena txertatu degula, gehien bat, zeren beran garaitikan honea lez argiteria erabiltzen da, eta lezak asko murrizten du, eta baita gure helburua zan gehien bat paezaren baitan sartuta gaudenez apaintzea bai, baina murrizpen bat ere bai egitea, eta orduan balortzen dugu gutxi gora era azkenengo urteetaran goaz 80-85 murrizpen baten inguruan gabiltza. Zer aurrekontu izaten du gabonetako argiteria jartzeak? Azken urte hauetan gutxi gora era estankatu egin dugu, beran garaian nintzen inbertsio bat, uste ziala 12.000 eurotakoa, eta hori egiten duguna da, hori mantentzen juten gea, argiterin bat berria sartzen dugu, baina ez da urtero egiten den inbertsio bat, hau da, beran garaian egintzen, eta orain mantenun bat egiten da, aldaketa batzuk egiten ditugu, argiterian mejoratzeko, aurrezpen bat egiteko. Normalean egoten dira piztuta egunean zehar, gauean ere bai, baina gauean iristen da punto batera, nun itzali egiten dian argiteria horiek, eta horrekin ekiditen duguna da egun guzti hori piztuta egotea, gehien bat piztuta egoten dira, komertzia irekita da momentu horretan, gauean zertxo bai luzatzen da, baina gero kentzen, itzaltzen juten gara argi horiek.